Pertsona talde batek behar bat edo desio bat dukanean, normalean hiru aukera aukitzen ditugu. Bat izaten da merkatura jutia eta topatzia eta diruz ordaintzia erantzuna, soluzioa. Beste bat izaten da administrazio publikoei eskatzia, horri erantzutia, eta beste bat izaten da autogestionatzea. Autogestioa enpresa baten bitartez egiten baldin badugu, enpresa eredua kooperatiba da. Enpresa mota honetan, kooperatibetan, zelabait, bertako parte hartzaileek danak daukatela boto gaitasun berdina edo pertsona bat boto bat esaten dugu. Baina berez enpresa bada. Bada enpresa mota bat ezaguna, ez da gauza bat bitxixia bez. Munduan dagoen lanaren 10% edo kooperatiba kopuru honek edo kooperatiba guetan emoten da. Eta gainera, hainbat sektoretan da hainbat lurraldetan pixu espezifiko ondixia duka. Frantzia baten adibidez, banku sistema, kooperatiba kreditu kooperatibetan oinarritzen da nagusiki, da banku ondixioen kooperatiba dira, edo bai Europa iparraldean, Ipar-Ameriketan, edo Asian, Japonen eta nekazaritza nagusiki kooperatibizetuta dago. Hau da guk handik erosten ditugun esneki, edo arrain, edo nekazaritza produktu asko kooperatiben bitartez heltzen dira. Kontsumoa edo distribuzioa oso kooperatibizatuta dago herrialde askotan, hau da nagusi diren guk hemen erreferentzia bat izan baldin badugu Mercadona bat, iparraldeko herrialde askotan Mercadonak horrek kooperatiba dira. Kooperatiba eredu ezberdina dauz. Gu gurian hemen Euskal Herrian kooperatiba mota gehienak 80% gora lan elkartuko kooperatiba dira. Hau da, langileek euren beharrei erantzuteko sortutako kooperatibak eta beraz langileen jabetzeko. Baina hori ez da munduan ohikoena. Europan gutxi-gora 20% dira lan elkartuko kooperatibak. Gainontzeko guztiak, eta gaina handixenak, dira edo nekazaritza kooperatibak, edo kreditu kooperatibak, edo kontsumo kooperatibak. Beste kooperatiba mota batzuk dira nun protagonistak, jabeak edo erabakitzeko aukera dutenak ez diren langileak, baizik eta kontsumitzaileak, erabiltzaileak eta abar. Kooperatibak oro har esan egiten badukela indargune garrantzitsu bat eta da azkenean lurralde konkretu batetako biztanleek sortu eta gobernatutako enpresak dira. Beraz lotuta txikita dago lurraldeari. Gaur egunean deslokalizazioan eta fenomeno eta mehatxu horren aurrean oso dispositibo efektiboa da, ezta? Ekonomian barruan. Eta konkretuki lan elkartuko kooperatibek horretaz aparte, bertako langileen jabetzako enpresak izateaz aparte, eta beraz, lurraldea txikita, beste ekarpen interesgarri batzuk ondori interesgarri batzuk badauzka. Besteak beste sortzen dana aberastasuna modu berdintsuago batean edo horren besteko diferentzia barik banatzen da eta horrek efektu oso interesantea duka gizartean. Krisi aldixen aurrean da, nolabait krisi horrei aurre egiteko gaitasun handixoa demostratu dugu urtietan, historikoki. Badago beste efektu bat oso interesantea eta da, nolabait, lurraldea bera, lurralde egituraketan orekatu egiten da bela. Hau da, langileak lantegien inguruan mantentzen ditu eta beraz ez da ematen ustutze efektu hori, ez da kapitaletara eta jendea eta lurraldeak nolabait biztanleria orekatuago banatzen da lurraldean. Kooperatiba badaukate gabezia egiturazko estruktural bat historikoki hori mahai gainean jarri dena eta da bere finantziazio gaitasuna edo inbertitzeko gaitasuna esan digun mugatua dela. Azkenean herritarrek eta lan elkartuko kooperatiben kasuan langileek gobernatutako eta beraien kapital ekarpenekin martxan jarritako enpresa mota dira. Orduan baduke muga bat ez da, eta horrek zenbait sektoretan, inbertsio handiak eskatzen dituen sektoretan eta presente egoteko zailtasuna sortzen ditu. Horregatik, mundu zabalian, bai historian eta bai gaur egun, lan elkartuko kooperatiba gehienak kapitalean intensiboak ez dien aktibitatetan egoten ditu. Eta normalean enpresa txikinek izaten dien. Berezitasun bat gertatzen da Euskal Herrian, Arrasaten sortu zen kooperatiba esperientzien inguruan, eta beste zenbait leku konkretutan Italian nagusiki hor hemen garatu ditugun interkooperazio mekanismoi esker eta bar,
gai izan gara, baita sektore industrial, kapitalian intensiboak direnetan, lan elkartuko kooperatibak garatzeko. Gurean, ezinbestekoa da lana kooperatibizatuta egotea. Zelabait lanari emoten dutzagun, lanari eta langileari emoten dutzagun zentralidadea, ez dut esaten ez danik importantea nazioarteko kooperatibak gintzan, importantea bada, baina ez da zentrala da, gurean aldiz zentrala da. Ulertzen dugu, baita konsumo kooperatibetan, baita zerbitzu kooperatibetan, baita kreditu kooperatibetan, bertan lan egiten daben langileak enpresaren parte izan bidea, eta parte izatea da, boto eukitzea, kapitala eukitzea, zentzu horretan, zelabait kooperatiba tradizioan apur bat, ez dut esango anarkikoak, baina bai ez oso ortodoxoak izan da, pauso bat arutzau eta gai izango dira demostratzeko mundu guztiei lan elkartuko kooperatibak lehenengo mailako kooperatiba mota badala, ze ordura arte historikoki nahiko baztertuta. Eta gero badago beste zerbait ezaugarri bat, batzutan kanpotik datozenek eta batez ere ekonomia sozialetik eta datozenek atentzioa deitzen duten, ez da? Eta hemen egoleiken enpresa ambizioa edo, ez da? Hori oso hasierakoa da, esan dute, Arizmendiarrateak berak markatzen daben elementuetakoa da. Eta ez da handinaikeri bat, baizik eta da exigentzia bat, enpresa, kooperatibak azkenean, eta hasiera batetik kapitalizatzen dira edo herritarrek eta langile jarritako eta egindako ahaleginaren fruitu dienez, guk zorrotzagu langilei eta herritarrei emaitzak, ez da, emaitzak berriz ere nolait bueltatzea, izango nuke gaur egun taldeko kooperatiben egoera ona dela. Nahiz eta, Trumpek hartzen dituen erabakixok ez dakigu zer ekarriko daben, baina kooperatibak oro har sendo, patrimonialki sendo, esan digun ondo finantziota edo dare oro har, sektore batzutan beste batzutan baino gehiago sufritzen nahi dira, adibidez autogintzan eta bar, baina artean oinarri senduekin interkooperazio edo elkarlaguntzako mekanismoak ondo engrazauta, interkooperazio dinamika oso potente batekin, ez da? Gauza berrixak egiteko eta erronke berrixei aurre egiteko, politika sozioenpresarial berri batekin. Nik uste dut, azken aldixan, berri interesgarriak badaela, ez da? Orbik edo oin martxan jarriko dan inkia baten kasuan, bizak startupak, teknologikoak, datorren mundu horretarako enpresak esan daigun, eta gai izatea baira horretako enpresak sortzeko eta modu kooperatiboan, uste dute berri oso badala, bai guretako, kooperatiba taldean dako, eta bai Euskal Herrixen dako, ez da?